Euskara Maliko dogon hizkuntzekin lotu du ikerlari batek, Javier Martín izeneko filologo madrildarrak argitaratu duen liburu batean dioenez, esaldien egitura berdina dute Afrikako herrialde horretako hizkuntza horiek eta euskarak. Eta? Horrek ez du ezer ere frogatzen. Askatuta nago horrelako ikerketa frikien berri emateaz. Ez duela ezer frogatzen? Ez. Ez duela ezer frogatzen? Ez. Begira. Hau, Euskal Telebizan, ateako gala esate aldek? Hala? Bara, egia esan? Joder. Tira ba, honen bestez, euskararekin inolako loturarik ez daukan hizkuntza bakarra geratzen da munduan. Ondarruera. Ez esan, oraindik ez duzula interneten berandu egizaioa ikusi. Asteartero argia.comen.